21. mendeko mugarri zientifikoak. Inoiz galdetu diozu zeure buruari zerk egiten zaituen zu. Erantzuna neurri batean zure DNA-an dago. DNA zure zeluletan dago, kate helikoidal bikoitz batean. Kate horietan nukleotidoak daude eta nukleotidoak fosfato talde batez, azukre batez eta 4 oinarri nitrogenatuz osatuta daude. Adenina, timina, guanina eta zitosina. Kode genetikoaren letra ospetsuak dira eta letra horiek ordenatuta dauden moduari genoma esaten zaio. 20. mendean egin ziren aurkikuntza horiek guztiak, baina 1980 arte ez zuen komunitate zientifikoak erabaki historiko bat hartu, giza genomaren sekuentziazioa egitea. Gizakia izateko gidaliburua idaztearen antzeko zerbait izango litzateke. 2003an lehenengo mapa bat sortzea lortu zuten, baina ez zen 2021 arte osatu. Prozesu konplexua izan zen. Frekuentzia altuko uhinen bidez, DNA apurtu eta pieza txikitan banatu zen 100.000 aldiz kopiatu zirenak. Kopiak egitean, markatutako nukleotidoak erabili ziren, laser batek jotzen zituenean kolore ezberdinak igortzeko. Koloreetako bakoitza letra bati zegokion. Koloreen sekuentzia ikusita eta superkonputagailuen eta berrantolatze algoritmoen laguntzari esker, zientzialariek DNA-aren sekuentzia osoa irakurri ahal izan zuten. Genoma ezagutzeak gaixotasun genetikoak edo minbizi mota batzuk sendatzera eraman gaitzake. Era berean, gaixo bakoitzaren neurrira egindako botikak fabrikatzeko aukera ere emango du. Baina batez ere munduaren hasieratik daukagun zalantzarik handiena argitzeko balio du. Gizaki zerk egiten gaituen azaltzen du.